Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuegu gaur hona gerturatu zareten guztioi. Duela 2 aste, orain gauden leku berdinean bizi genuena burutik kendu ezinik gabiltza. Urte asko pasa dira Tolosan holako operazio polizial bidegaberik ez genuela ikusten. Argi erakutsi zuten ez gaituztela nahi. Ezpala bezalako proiektuak ez dutela lekurik gaur egungo gizartean eta biolentzia erabiltzeko prest dagoela boterea gu kalean ikustearren. Tolosako gazteok Euskal Herriko hainbat bazterretako gazteek bezala apustua egina dugu. Gaztetxera saltoa emana dago. Ez dago atzera bueltarik, ez dago geldituko gaituenik. Gazteok gazteontzako sorturiko espazio liberatu alternatiboak defendatzen jarraituko dugu. Autogestioa defendatzen jarraituko dugu. Sistema kapitalistatik kanpo kokatzen garen kolektibo eta proiektuez osatutako indarrak ekarriko digulako borrokarako grina eta amesteko beharra. Badakigu bidea ez dela erraza eta gogorra izango dela batzuetan, baina herriaren indarra gazteon sugarra delako ez dugu etsiko, ez gaituzte geldituko. Gora! Erantzunik onena borrokan jarraitzea da, eta hemen gaude berriz ere irribar batekin ahoan etorkizuna idaztera goaz. Ezpalaren mozketak zuhaitz sendo bat sustraitu du, gazteon ametsak ezin dira desalojatu. Gora espazio okupatuak! Gora! Gora Ezpala! Gora! Gaurkoa bukatzeko, simplemente adieraztea, gaur berriz beste zapalkuntza bat jasan deula, baimena hemen daola, baimena eskauta zeola, adierazpen askatasuna, ja, ja, ja! Orduan, ez gaituzte nahi, baina gu aurrera goaz! Ez gaituzte geldituko, ta gora Ezpala! Gora!